Paula! Kaixo, Mikel! Zer modu zaude? Ondo. Zu lan talan beti bezala? Beti bezala. Sartuko nahi zurekin hitz egiteko? Bai, etorri. Venga, ze leku polita! Aizu, Paula, Baratze Gourmet, leku berezia da. Bai. Eta zergatik izena jarri zenioten? Baratze, aurkeztu nahi dau pizkatxo bat, ze normalian egoten dira produktu, osea, barazkiak temporadazkoak. Bai. Ordan, gu jokatzen dugu asko horrekin, produktu de temporada. Eta nola definituko genuke Baratze Gourmet? Esan dut, jatetxea, taberna da, take away, ikuste dutenetatik pixka badakala, ezta? Bai, nahi dugu jendeari jatetxe moduan aurkeztea. Brunch edo horrelako bat posible da hemen jatea? Bai, ere bai, noski. Eta etxera ematea do? Ere bai. Baita ere? Bai, Eske produktu ikusten ditu guztiak. produktu pila bat Bai. hor, eta esatut, iruditzen zait posible dela etorri erosi eta eraman. Bai, bai, noski. Zer da jende gehiena eskatzen duena, Paula? Gehien bat ateratzen dira belarri pintxuak, Bai. tarrazinuak, piper betiak, txangurrokuak. Egan duzu, denboraldiko produktuak edo erabiltzen dituzuela, barazkiak, janariak. Zer dago orain sasoien? Ba, behitzu, atzo, beraz, ekarri genuen guaio haragia. Ekarri dugu Kobe alboko herri batetik. Handik honea, Ibarrera. Honea. Toma, gustatzen zaigu horrelako gauzak probatzea goi? Asko. Eta barazkin bat orain denboraldian edo dagoela horrela sari? Ba, behitzu, oin dakagu alkatxofak. Alkatxofa gustatzen zaizkit, Paula, niretzako marabila badira. Ba, Mikel, Ba, zer? etorri nirekin Bai, sukaldera? probatzeko. Goazen. Bai. Alkatxofak. Behitzu, ba, hemen dakagu Douglas Osongi. eta Abdel. Sukaldariak. Bishop, bai. Bueno, ba, nahi dutenean, hasi dezatela lanean. Hori da. Venga ba, ekipo. Arrautxa, botabiak dugu uran oso berua dagonean. Ze gauza erra den, polita ateatzea, Presentazioa oso garrantzitsua da. Beti. Bueno, Mikel, hemen dituzu alkatxofak. Ze marabila, hau zitxoio da. Marabila. Oso na. Oin, sorpresa bat zuretzako. Bai. Daztapen pizkatxo bat ingo duzu. Oize ona. Ekarriko dituzu gauza gehiago. Bai. Igual labana ere bai beharko duzu. Labana orduan hemen. Hau ez dut asmatuko. Gainera saltxa pizkatxo bat hartu duzu, Bai, batera. haragia. Bai, haragia da. Begira, barrutik da bera-bera, eta kanpotik dago, frigituta asko bezala, ez? Mungo izut pistatxo txiki bat. Venga, bota. Berarekin entzuten da. Belarrik! Bai, belarriak. Xuna da, bau, Paula. Bai, hartu dut zerbait. Bai, hartu duzu. Ez dakit, letxuga, zerbait edo piperra, zerbait piperrakin da. Bai, ondo zoaz. Bai, piper betea da, baino ez dakit zer dakan barruan. Ez dakizu? Ez, txangurron gizekoa? Txangurro da. Hala alda. Bai. Oso goxua. Badago beste bat. Pintxo hau, Bai. pasaran urtean egin genuen pintxo lehiaketan, Bai. irabazlea izan zen. Hori ba, pintxo irabazle bat, txapelduna bat probatu behar dut. Beldur gabe. Bai, bai. Hola, xe. Itxan, lagunduko dizu. Bai, lagundu, Paula, eske. Asmatzeko hau, Jesus. Zabaldu ondo haua, bai? Bai. Ontxo, boletu, zerbait Bai, horrela daka? bai. Eska oso... Hori da esentzia Oso pintxoena. zapore betikoa da. Buah! Hoi ba, dago oso ona, baino oso ona. Benetan esaten dizute. Lurra, fruitu lehorrak darama, daka duxel de hongoz, dana hemen egin da, gainera. Nola asmatzen diren horrelako gauzak, ez naiz harritzen horrelako pintxo batek irabaztea. Gauza bat esango izut, zuek irabazi duzue, nire kalitatezko seilua. Tori edo zeinek ez daka, Paula. Eta jarriko dugu gubion arten, nahizu? Bai, ondo. Venga ba. Baratze Gourmetek lortu du nire kalitatezko seilua. Egin horea. Aupa, Paula, osongi. Baratze Gourmet.